entzuten da. Bikoiztua entzuten da. Beno ba. Ea jokoa game over egin gabe amaitzen dudan. Ez jarri dudan. Gaur da eguna. Gaur da eguna. Boo. Bueno, zer gehiago jola. Aurrera denetaz paso. Ei, bomba. Hau patazio, epa, zelan, nola gabiltza. Ni hementxe itzuli naiz ea jokua kontinue gabe pasatzen duten, game over egin gabe pasatzen duten. Bombita. Nere kanalera jaso zazu, ene bombita. Bai. Akatuko naute, pantalla hontan, zu begiratzatik. Joku hau ez Super NESeko esklusiboa da. Arkadekoa dirudi, ezta? Oso arkade kutsua dauka. Eta grafiko itzelak dauzka baita ere, bino... Super Nintendoko erako jokoa da. Ei, hori da behar nuena, urdinak behar ditut. Ikaragarri ezaguna egiten zaizu. Ba, ez dakit, jokoa originala kriston... Osa, konsolaren ustut amaieran irten zela eta... Gaur egun, oso jende gutxi dauka eta gaur egun nahiko garestia da, orduan pixka eta raroa. Bino, garaian badaude hola, ez dakit, errobot zibernetikoen inguruko jokuak eta garai hartan nahiko proliferatu zuten. Oso polita, oso ondo egina dago, egia esan.
Bueno, lehenengo pantalla zaiena. Vale. Musha Mukuro. Mukuro bazen norbait, ez? Zuen Sekiron bazegon beste Mukuroren bat, ez? Gaizki egin dut. Kuro. Mukururekin nastuko non igual. Ai, gastatut ezertarako magia datako bat. Ezertarako botoi ez nastu naiz, eta magia gastatu dut. Hori da Mukuru. Banekien zurekin zer ikusia zegukala. Esan nahia ez da japonesa Mukuru. Mukuru. Genekien, eh? Ah! Ez dakit zergatik ez dut magia despilfarro zentzugabea ikusi eta esan du, pues Mukuru despilfarro izango da. Hemendik aurrera Mukuru despilfarro da. Ah. Ei, hori da, behar nuena. Mukuru neurrian ertetatik gora bederi gainezka. Neurri betean gainetiko gaigarria. Zerbaiten bereziki norakotasun edo egoera baten goreneko maila pila multzoa. Ondo ekarria. Baztango hitza da. Ondo dago. Bueno. Hau palasto, zelan... Txen, eh? Kaskezur musika. Elizondoko kaskezur musika taldea jarri zen izena kolektibari. Ah, bale, bale.
Ez. Hola, bai. Aliens ikusten saiatzen, baina ez dut topatzen, hori da, Alien hirugarrena. Nun baiten egongo da. Ez dakit, ni torrenten ikuste ditu dena, bigarrena da. Ni dena torrent bidez egiten dut. Ostra, gaizki, Torrentak, kubitorrenten bilatzen ditut, osea, programan bertan. Akatuko nahu. Eman dit RNG bat bastante ona. Bai, Super Nintendo Minian jarraitzen dut. C programa Q BitTorrent. C programa den, programa... Ez daukat. Programa hau ez daukadana. Hau. Daukana webgune bat esatu zuzula, ze webguna raroa. Bueno, pues hau da, ez daukana anuntziorik, bilatzaile bat dauka barruan, nahi duzuna. Eta batez ere, ni Linuxen erabiltzen dut, hau, Windows daukat gauza betera jolasteko bakarrik. Eta Manjaron, nik uste Pacman-S kubitorrent geizteko, edo bestela begiratu Manjaroren dendatxoan software zeran egongo da kubitorrent, hau da. Honek ez dauka anuntziorik, ez dauka programa rarorik instalatze izunik, ez dauka, hau da gomendagarriena niretzako, probatu ditudan guztietatik. Eta Linuxeko hau baino hobeto dago, ze hau geisten baduzu, ikusten ari zaret, ez? Bai, ze hau geisten baldin baduzu Windowsen ez dakit beste zeo zer instalatzeko aukera ematen dizu, Linuxekoa perfect. Eta bilatzaile bat dauka. Bilatzailean instalatu behar dira non bilatuko dizkizun gauzak, baina uste dut azkeneko bertsioetan, nik daukadan bertsioetan ez duzu eskuz webgunerik sartu behar. Hau da, Pirate Bay, Limetorrents eta guzti hauek leno eskuz sartu behar ziren, bino esango nuke orain, azkeneko aldian instalatu nuena etzela beharrezkoa. Osea, zerrendatxo bat datorkizu, eta zerrenda hori eman onartu, eta guzti hori esarte dizkizu, eta gero beste webgune batzu sartu nahi dituzu bertan kubitorrenek bilatzeko, pues, holaxe. Arazori baduzu esan. Ostra, nondik agertu dago.
Lehen lortu dut, baina ordenak gaiztian eusten ikusten. Ba, hor arazoa beste zerbait izango da. Edo artxiboa gaizki zegoen. Edo zure ordenagailuan kodeken bat faltan. Ze programekin saiatu zera? Saiatu zera VLC-rekin edo zerbait? Filtro bat, bai, filtroa dauka. Super Nintendona propio, eh? Windows Media Player eta bar ez dizu utzi. Ba, ez dakit. Eta ze formatu zen horitzen zera, MP4 zen edo AVI edo lako zerbait? AVI zen. Ez dakit zer esan bada. Lau magia bakarri dauzkat, oso gutxi. Oso magia gutxi ditut. Ba, ez dakit zer esan. Horain ez nahi zoroitzen VLC-ek AVI daukan hasieratik. Edo instalatu behar zaion... Aparte. VLC-ek ez izun esaten kodekak behar dira edo lako zerbait. Eta bestela igual, pelikula gaixi zegoen, Igual virus bat zen. Igual zen avi.exe. Torrenten bilatzearen asuntoa da gehienetan ez daudela gazteleraz. Edo beste hizkuntza batetan. Normalean euskeraz gutxigo. Inglesez egon hori dira. Bueno, inglesez. Bertxio originalean. Aliens, pues, dut inglesa dela, así que... Bueno, inglesa. Estatu batu arra. Hollywoodiensea. Holy moly. Latinos. Mesedez magia bat emana zute. Ezin dut bizi honekin. Uff. Ez. Buf. Igual honek akatuko nao, ez? Hau paiargi. Honek igual akatuko nao. Ez que lau magiakin ez goaz inora. Zara zer?
Orain hilda. Kauen sos! Bos hau ezin dut pasa, magia gabe. Aurreko partidan iritsi nintzen. Ez dut behin ere pasa magia gabe, esango nuke. Aurrekoan ona iritsi nintzen, igual resetatuko duta. Da imposible. Bederatzikin iritsi nintzen ona. Eta oraingoan zakurraren puta. Agur. Imposible. Bueno, posibleko da, bino ez daukat estrategiarik. Nire estrategia da, iritsi horrera... Joa. Magia pilo batekin. Zazpi magiakin edo horrela. Erdilda. Magia izateko tokatu behar zaizkit. Ba, etxaiak akatzen, tokatzen, hori da magia. Bi ditut. Zorte hon, GG. Zin batetik Laura zuzenean. Baina barik duguzu bat 3 den dagoela, eta bestea bi den. 3 magia. Bai, sorte kontua da. Seems Lau last to chapel out of contest. Venga, duneko zita lauek. Ez que horiek ez diat ez zertxo ere ematen. Ei, Lau! Lau. Hori ez duen espero. Ke ba? Ez dut fundamentorik egin.
Ez naiz jarri, siquiera, Sin txapel lau. Lehen baino gehiago bai. Hemen indut kagada. Urrengo pantailan indut kagada. Uf. Eta erabili dut bat nahi gabe. Oh. Ostra, azkar junda. Lau. Lau. Pena mate dit, baina eske ez daukat txakur hori gailentzeko ezer. Ez dakit nola akatzen den magia gabe. Eta jarraitzet lau toke ziztrinekin, bueno, bosgarren orain, zorionez. Pam, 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 pam. Segi abesten. Ea zortea ekartzen didan. Shop. Ai, amatxo maitia. Hor beste badago, baina eske ez dut hartuko, ze da kriston trampa hori. Kriston trampa da hori. Oye. Venga, txo.
Eskerrik asko. Ah! Hor, urduritasunak nire honetik atera nau. A ver. Bueno. Orain bai, ez. Ai, Mikoshi, Mikoshi. Mau. Hau ere nahiko zail segunda ze tokatzen den. Segunda ze eraso egiten ditun. Hori da gehien atsegin dudana. Berriro. Hori ez dut bat ere atsegin. Bueno, toque de xente. Hau panorroa itzelan. Shit. Bueno, akaso hori da eraso nena. Ba, ez dakit zer esan. Behin reseteatu dut, ze iritsi naiz magia gabe egan egiten duen bossera, eta naiz gai akatzeko. Magia gabe iritsi naiz, orduan ez dakit zein den estrategia hori akatzeko, eta ez zaizkit magia tokatzen ari lau bakarri dauzkat. Eta hau da pantalla ontako bossa da. Eta nik uste dut 7 behar ditu dela, bestela eske ez dakit akatzen. Horrek jo nau. Horrek ere jo nau. Utikan. Eta hola, ideia da game over egin gabe pasatzea, baina zati batzutan magia gabe ez dakit nola egin.
Pantaiontako zaidan kunai arma oso nahi iruditu zitzaidan. Baina min ematen diolako. Shit. Joder. Nola gustatzen zaidan hau. Ei. Ei. Zazpi. Trajektoriagatik. Ja, urrutetik eraso dite duzu, bina ez dakit. Adiz, badago amaieran justo kotxe moduko bat, aurpegia daukan kotxe moduko bat, edo kami moduko bat horri kunaiak kriston mina ematen diona. Bueno, bagoazela. Bi gehiago. Haz efektuak, Super Nintendon bakarrik. Ai... Horrejo nau. Jokoan estetikara bat zaletzen ari naiz doble maurren erruz. Zer bikaina dira. Bira, atzeko efektu hori. Be... Nik izuenera jo behar dut ordea, bada garaia Demon Soulsen aritzeko edo zer. Bizitza estra eman ditorrek eta pikutara. Horen konturatu nahi zorratzeko espazentzia maila honen hasieran aurreko maila dela. Bai. Taldia, Ez? Iru. PlayStation hori gamaratik jetxe batzak du. Zorionez, OE azpian dago. OEA... Zera delarik. Armairua delarik. Armairua edo kajoia, no ditzen dire OE horiek.
Bai, bai. Aupar Kakuso. Ze moduz Sanferminetako AGA. Kanape hori, kanape daukat. Kanapei. Le kanapei. Epa. Nereo erazatoz. Ui. Gaur salseoa kontatuko dituztu. Ah, bale, salseoak. Ba, uste dut gaur salseorik ez dela tokatzen. Bihar 11 unitate defentsa daukat azikaje gutxi. Bihar eta 11ean unitateen defentsa daukat azikaje gutxi. Uste nun dragoibolako zerbait zela eta 11 unitate bakarri gelditzen zaizkit. Zure kanapera noski. Oraintxe bertan utxik dago, azike. Bino ongi etorria zera. Ez, betik da. Hei! Oposak eta gerora ulertu dut. Oh! Atera zait! Toke bat ezakatu dut. Bang! Servicios a la comunidad eta esku hartze sozio-komunitarioa. Eskerrak. Uste nun softlock. Eta orain? Hilda nago. Super hilda nago. Hemen beti jotzen diate. Bueno, lehenengo bizitza hemen amaitzen da. Uf. Joko honek gehiegi maiten hau. Ez da deskalifikatoria opo arruntetan bezala. Ados. Bueno. Pixelera,
Bizitza modu ultra iztigatik gatzen zait, bai. Salseoa noiz? Ba, ez dakit. Ez dakit salseoa noiz etorriko den. Ez dakit salseoa noiz etorriko den. Oh, fallo. Ui, oma. Zer nahi duzu kontatzea? Gauza gertatu behar dute kontatzeko. Bueno, igual gauza berria gertatu dira. Igual bada garaia salseotxo bat egiteko. Baina pixkat aurrerago. Tomatearekin, ai kuate, hemen tomate. Horregan saltzen nuen, batzen nuen zer, bai badaukat, eta gaina prest, Osea, saio hori prest daukat. Baina orain garrantzizkoa dut kontzentrazioa. Ahí va la ostra. Ez, prestatu dago dena. PowerPointa. Pointing powerra. Hei. Kontzentrazioa eta magia, hori da, bi gauzak behar ditugu. Eta urri nabil, Prezi. Prezi ez dut egiten. Nick Paint. Nola? Eskerrik asko. PowerPoint hori da. Honekin ez naiz arriskatuko. Mierdak egitera. Eta kito. Oh! Eman diot eta! Hola! Hola! Ez dut sinesten. Hola! Hala, ez que eraso horrek kentzen du kristona norbaitek, haupa, hala, norbaitek esan zidan, erasoek kentzen dut ez dakiz zer. Eta behiratu nuen interneten, eta gehien kentzen duna, omen da goruntza egiten duen salto hori. Eta asertatu dut, a la primera, 3 bost, ez da inoiz gehiago gertatuko hori, bale? Osea, 3 edo 4 bosekin. Eta ez dut praktikatu, Osea, izan da, bueno, hau da eraso honena, pues, random, jotzen diogu, eta haber, ematen diodan. Toma. Bai orain Aliens badoala ikusiko... Aliens badoala... Bale, Lasto Chapel. Beste Ultraman grabatzen utzi dut arratsaldean. Beste Ultraman? Zein da beste Ultraman? What is... Hemen ere ikusi nun, zegoela hostiaren bat. Bueno, que la morcilla. Badago skip bat, baina uste dut utziko dugula, biharko. Guazen gure estiloan egitera.
Baina zuk ez duzu saltxeorik, Arkakuso. Zuk ez duzu ezer guretza, balin silma bigarrena hori da. Honek ere badauka. Hor faiatut, hori ez da lehenengoan izan, barkatuko didazu, Saltxoa ez da sartzen, no ez da sartzen. Opetan ez dela sartzen, alko saltxoa egiten dugu Masterchef saioetan. Arkakuso beti saltxeo zera da. Nola ez duzu saltxeorik edukiko guretzat? Buah. Aupa estañu. Aupa estañu. How are you? Zelan bizitza, zelan maitasuna. Oh! Bizitza ondo maitasuna zer da hori. Oh! Ostra, ia bi aldiz eman ditez, zerria. Bai zera, beste aldean, inoiz ez da beste aldean jarri. Ha! Koldarra! Estás en mía, tío. ¿Serio? Ze troleo que las he dado. Ze troleo que has dado. Inoiz ez dit mierda hori egin, 36 segundo. Baziletan ala? Tu ez dela hil nahi. Ha! 6 segundotara. Ez dakit, ez nuen konprobatu nahi, ea... Zu kontatu saltxeoak, Arkakuso. Ez nuen kontatu nahi, ea... Altzun, edo ezintzun, edo ze demonillo.
Ia bizitza batekin. Oh! Gotzen! Bizitza bakarrarekin Guazen! Hau bai dela. Benetako retro jokalari baten patua. Hostia! Ai, ama! Hau da, nere salseoa. Hau da, nere salseoa. Barkatu arkakuso, baina gaurkoan retro gamer baten salseoa zen. Egongo dire, beste salseo monta, bat ditut gauza prestatua, benetan diostazut. Baina orain... Hostiak! Junta bernetara eta abestu, abestiak, historio honen abestiak abestu. Buah, oendik dakazkit eskuak tardara betian. Izan da, amaiera hori esan dut, buah, jungo naiz goraino, eta akatuko ditut lehenengo goiko buruak, eta goiko buruak agatzen baitut neria da, eta momentu baten erori naiz bera, eta esan dut, ez. Eta ze sorte, iritsi naiz ustut, lau magiakin uste dut, Eskerrik asko. Girnaldak balkoietan. Uste dut lau, buah, sortea, baina ondo erabilia, sortea baita ere. Sortea, bilatzen duena entzako da, hau. Eta orain bai, jagande bizitza batekin, let's go! Auzoko taberna guztietan jakin dezatela. Gure izena. Orain dator, denek benetan espero zenutena, benetan. Benetan. Hagane. Ezabatua. Zun. Super Nintendorako, bardoak benetako eroien abestiak sortu behar direnean. Zenbakiak dira How Long to Beat webguneako bataz besteko orduak behar direnan. Jaganen 2 ordu, jajaja, bi ordu. Igual, 15 edo gehiago izan dira, 30 igual, saiakera guztiekin, ez dakit. Wow. Bihar teleberri ez da, ez dut. Bueno, wow. Ostra. Aulkia suntxitzen anitzait ezin du nere retro gamer boterea mantendu sikiera. Diandin diandin gelditu daitezela. Wow. Iruko daletxean omenaldia. Behingoz, neri retro gamer ipurdi boteretxu egia. Neri ipurdia oso entrenatu dago, Behingoz, neri dantzatuko didate. Ez dut nik dantzatuko. Behingoz, neri. Ni dantzatu izango naiz. Norbaitek agurra dantzatuko du. Norbait, osea, ez abildua norbaitek, nahi badu bai. Baina, nork, neri dantzatuko dit. Behingo agatik. Wow. Wow. Beno. Hola, oparitxo bezala, eta behintzat, Arkakuso, dantza erotikoa dantzatuko dizugu bai mesez. Arkakuso, esku utxik joan ez adin, esango dizuet,
duela oso gutxi, ezkontza batean dantzatzeko esan didatela. Eta um, ezkontza hori jatetxe bateatzen, eta jatetxeko, claro, kriston eguraldi txarra egiten zuen, eta jatetxeko parkina ezin da sartu. Osea, baimena eskatu behar duzu eta bar. Baina, bueno, nik ezakit Hitman eta olako jokuetara jokatu bat duzute, ba, nik badakit toki segurtasun zerak saiesten, eta probestu nun beste kotxe bat sartu hartzela, eta bere atzetik sartu nintzen atea itxi aurretik, tipo el coche fantástico, hola. Aparkatu nun, ez zidaten ezer esan, gauza ateratzen hasi nintzen kotxetikan, ze, bueno, materiala behar nun, eta bar, materiala beste pertsona batzuei eman nien, beraiek zentokian jarri zezaten, eta ni bitartean, claro, jantzia, erabiltzen dugun jantzia, vale, ingo dutola pixka txikigo, ze bestela txata ez dut ikusten, txatos. Nik erabiltzen dudan jantzia, txuria da, beltzez irudikatuko dut, ez? Pues, holako, bai, alkandora. Alkandora egia esan oso gaizki atera zait. Ze manga kriston luzea dauzka, vale? Manga kriston luzea dira. Ui ama. Vale, hemen petxologo ikusadin, xat. Galtzak, noski, galtza luzeak, hemendik bera, dijoazte, galtzak, oso galtza luzeak. Gero, noski, gerrikoa, gerriko gorria. Vale, txapela ere. Baina, txapela gorria. Eta ni une hartantxe, justo, galtzak jantzian itun, erditik moztu du. Otxoko bularraldea. Eta ni justo galtzak jantzian ditun, hau alimazen nire ez, hau, zen nire kotxea, vale, atzetik ikusia, ostra, nola egiten da kotxe bat? Olako zer, ez? Albotik ikusia, nola bait. Ostra, ze gaizki irten zaidan, kotxe mierda hau, vale? Osa, imaginatu, atzetik ikusia dela, okei? Ze gaizki ateratzen ari zaidan. Bueno, nola bait, ni por eskordia, justo, ez biztak ez dira nere honena. Esan dezakegu autoa hemen baldin badago. Vale. Bai. Ok. Hau aurrealdea da. Eta hau atzealdea. Eta orduan ni erdi aldatuta nengoela ezkongaiaren kotxea sartu zen, beraiek etzekiten ni hor nengoenik, eta hemen atzean izkutatu behar izan nuen, nire hankak horrela zeudela, gutxi gora bera. Vale? Bai, eta 20 minutuz, ez nintzen zikindu, hemen hankutzik,
Vale? Non esaten da, kuklillas, ez dela? 20 minuto. 20 minuto egon du nintzen horbean. Zain. Ze etzekiten non aparkatu. Etzekiten aurrera oso txikia zen parkina. Eta ni ia ez egon brometan. 20 minutazo. Sentadilla, bai, horrelako pixkat alboz mugitzen, bino ez nintzen altxatu. Ez nintzen pixkat albora mugitzen hankak deskantzatzeko. Eta azkenean, hauek igo ziren. Atore nina entrenamendu egiten, guztiz. Ba hori izan zen nire beroketan, nik normalean berotu egin behar dut, hankaltxatzeko eta guzti hori. Hori izan zen nire beroketa guztia. Gora igo nintzen eta oraindik, bueno, bertan ospatzen zen ezkontza eta ez dakiz zer. Eta ni, bueno, gela baten jarri ninduten, materialarekin, eta bar, itxoiten, denbora sobera edukinun, pixkat gehiago, pues, berotzeko, eta bar. Eta, bueno, ezkongaiak sartu ziran, dantzatu nien, gustatu zitzaien, piripipipi, oso ondo. Bino, hemen kotilleoa da, hau antolatzen zuena, kudeak eta lanetan zegoena, eta nerekin kontaktuan jarri zena, eta bar, komentatu ziala esan galdetu nuen, eta ze moduz dijoa, ze moduz kudeak eta ze moduz dijoa dena, eta ondo, bino ja, badaukat kotilleo bat. Eta ez dizu esango. Eta kotilleoa da, nere gana zetozela, osea, beraiek intzuten jatetxean bertan ezkondu ziren, gero ni negon salara pasa ziren, eta nik dantzatu nien, eta gero luntxera pasa ziren. Ba, ezkondu eta nere gana iritsi bitarte hortan, kudeaketako pertsona honek entzunzun senarraren ama, bere ezkon berriaren ama, bere senarrari esaten, musuka nazazu, ze azkenean lehenengo semea ezkondu egin dugu. Izango balitzu zela dena marrupean edo zakit doteak egondu diren neska mutilen artean edo familien artean bata besteari beraien seme-alabak saltzeko, edo. Zeinek zeini, hau da, ezkondu zenaren, senar gaia, ezkondu berriaren ama bere, ezkon berriaren bere aitari. Hau da, amak bere senar propioari esan zion, musuka nazazu, azkenean gure lehenengo semea ezkondu dugu eta. Hoi da. Ezkondu den pertsonaren ama, ezkondu den pertsonaren amari, aitari. Nire amak aitari gona gorria ekarri. Eta holaxe, eman dizuet, bueno, izelkada txiki bat zuen zurrumurru edo zuen kotilleo eta salseo arbelan jartzeko. Bai, txiki bat, esku txik jun ez zaitezen, txiki bat. Hola, nik hemen, pues, nere hitman momentua daukat, bere biziko espioiak bezala, hor, ilegalki sartu nintzen, eta 20 minutu eskasak paso ditun, baina tira bikain. Arrazki hori fondo de pantailan jarri. Honekin jungintezke. Ni afaltzera nijoa, ni pentsatzen nun, igual lortzen ez banun zera, hau
lortzen ez banun, ba, afaldu ondoren berriro saiatzea, baina, honekin joango naiz, ez dakit inor badagoen zuzenekoan, kanapeak jatera, kanapera ez, etxe hontan ez daukat kanapea, etxe hontan pixat bigarren munduko em, zera bat daukat, oea daukat, baina tira, zitalko dago, ba, zitalkorenera joango, eraztun zaharrera jokatzen, ba, zitalkorenera joango era, oroitu mesedez, zuen blok maiuz sakatu oldarraldia aruntzagoaz eta mila esker ni historia egiten ikusteagatik, bizitza batekin hagane pasatzen ikusteagatik, eta ondo izan, mila esker. Raido, raido idatzi dut. Zitalko. Musu handi bat, ni ere, zitalkoren jungo naiz, agurtu, eta agur egitera. Ze afaltzera noja. Ondo ba, berriro ere, mi esker, gabon denoi, zitalkorenera, 5, 4, 3, 2, 1, aio, ondo segi.